Kaixo, Arantxa Mendoza naiz, Tximonenako sukaldaria eta gaurko rezeta mamia izango da. Pixkat ezberdina kanelarekin infusionatuko dugu, baina azkenean prozesua berdina izango da. Lehendabiziko osagaia jarriko duguna izango da esnea. Juananek gaur goizan ekarri digu ardi esnea, justo jaitsi du gaur, eta lehendabizikoa hori, irakiten jarriko dugu. Dastatu sakanako hartzaiek modo estentsiboan ekoizten dute. Beraien ardiek belarra eta transgenikorik gabeko zerealak jaten dituzte, gazta eta esne ona ekoizteko. Horrela, ardilatxak gure larre eta mendietan iraun dezan bermatzen dute. Lehen esan moduan, kanela pixka bat sartuko diogu, pixkat ezberdina iteko, baina prozesua berdina izango da. Irakiten utziko dugu ratotxo bat, ze gaur goizean jaitsi induenez, ez da supermerkatuko berdina. Honek pixka bat gehiago irakiten egon behar du bakteria guztik hiltzeko. Behin kanela botata, bueltak ematen hasiko gera, ze grasa asko dauka esne hau, eta bueltak ematen ez baldin badiogu, ziurrenik beko aldean itxasita geratuko da. Behin irakituta, xutik kenduko dugu eta aparte utziko dugu hozteko. Hotza daun jakiteko, errexena da, goilara batekin o zerbaitekin, hoberen den tokia eskumuturrean jartzea da, eta bero ez baldin badau, orduan da momentu aproposena. Gatzaria botatzeko, eta esneak mamia iteko. Behin gatzaria botata, koladore batekin o koladore gabe, kanela ez erortzeko botatzen dugu. Eta gutxinez, 10-15 minutu utzi gatzaria bere gauza egiten uzten, eta ondoren jan eta disfrutau, besterik ez dau.